Gaurkoan kolaboratzaile bat aspaldi ikusten ez duguna gainera. Eduardo Santos, Podemos aldugu alderdiko Nafarroako idazkari nagusia eta justizia bozeramailea kongresuan. Ongi etorri. Mila esker honitz, arratsaldeon bai. Arratsaldeon bai. Gainera berri bat izan dugu orain dela gutxi eta da azaroako primarioetan ez zarela aurkeztuko. Hala da, bai. Azkenean hori kontatzen eginen bezala, ez? Bizitza honetan erabaki behar da. Eta nik ardura batzuk ditut oraintxe bertan, idazkari nagusia naiz, eta horrek esan nahi du nolabait partidua antolatu behar da, eta nolabait hornitu behar dela, ez? Intelektualki eta materialki baita ere. Eta horrek suposatzen du ahalegina handia, zeren jende asko dago, jende asko zaitu referentzia bezala, deiak eta nolabait lerro politikoa antolatu behar da guztien artean. Eta bertzaldetikan, jakina denez, kongresuan justizia bozeramailea naiz. Eta oraintxe bertan gauza dagoen bezala, bakizue Podemos aldugu dela nolabait gobernuaren bazkidea, edo lan handia egiten ari gara kongresuan nolabait gauzak aldatzeko saiatzen, ez? Eta bi gauza horiek dira nahiko eta soberan esango nuke, ez? Hurrengo pausua ematea izango zen, ez dakit hautagaia izatea, ez? Eta esatea, dena bertan bera utzi behar dut, eta orain aurpegi bezala jarriko naiz, primarioetan eta bide hori jarraitzeko. Pentsatu egin dut nahikoa dela. Nik uste dut nire lana bete behar dut ongi, eta hurrengo pausua ematen baldin badut, alde batetikan injustua izango zen beste pertsonarentzat, zeren Podemos aldugun badago pertsona egokiak, ez? Lan hori egiteko gai direnak, oso gai direnak, eta merez egin dutela tokia zen lan egin dute asko eta konfiantza handiko pertsonak izan daitezke, militantziarentzat eta kontseilu hiritarrentzat, eta bestaldetikan alde pertsonal bat dago, zen azken finean egiten baldin baduzu eta hartzen baldin badituzu gauza gehiegi azkenean ezin da, ez? Eta horrek dakar tentsio bat. Baina hor jarrituko duzu, esan bezala, bai. Nik uste dut konpromiso bat daukala partidaekin, eta horrek esan nahi du idazkari nagusia jarraitu behar dudala eta gauzak antolatzen. Eta ona da boterea nolabait edo eritziak eta dena banatzea, ez? Zeren bestela ixten zara eta ez duzu errealitatea ikusten. Da lehentasunen gai bat, ez? Bai. Eta jakin behar duzu zer egiteko gai zaren eta zer egiten duzun ongi eta beste pertsona batzuk zer egiten duten zuk baino hobe, ez? Eta hori da, besterik ez. Gero bestaldetik hausnarketa bat egin nun, Xabi Domenechek idazkari nagusia izaten utzi zuenean, ez dakit jarraitu egin duzuen, baina berak komunikatu baten bidez, esan zuen, momentu batean gauza asko pilatu egin ziela, ez? Baina, berak ez zuen erabaki bere momentuan, bere garaian, eta horren ondorioz, azkenean, bertan bera utzi egin zuen dena, ez? Nik ez dut nahi inor ez apurtzea eta ez da ni ere, ez? Nik uste dut importantea dela, jarraipena ematia, hasi garena. Zikloa amaitzen denean, inolako problemarik gabe, amaituta dago, eta jazta, baina bitartean nolabait konpromisoak bete behar dira. Eta zen nolako ebaluaketa egiten duzu denbora honi dagokionez? Alde ilunak eta eguzkitxoak ditu, baina alde batetikan nik uste dut oso momentu larrian ailegatu ginen nolabait idazkari nagusia eta koordinazio kontseilua izatera, eta buelta bat eman behar genion, ez zegoen partidu bati, ez? Zen azkenean gu oso askar osatu ginen, jende askotako jendea zegoen, antolatu gabe, gogo handiekin, baina nolabait heldutasunarik gabe, ez? Gure lana izan da nolabait dena hori betetzea eta antolatzea, eta jendea esplikatzea zer den gauza bat, zer bestean, nola hartzen diren erabakiak demokratikoki, nola dagoen eztabaida gure artean,
nola respetatu guztien artean arauak nolabait iritzi batera ailegatzeko, nola eman partizipazioa jendeari, parte hartzea oso importantea baita gurean, eta nola gauzatu gauzak, ez? Eta bide horretan jarraitu egin dugu. Eta nik uste, denok jakiten duzue, tensioak izan ditugu, zeren azkenean, batzuk izan zuten beti idei romantikoa 15-emearekin, ez? Esaten, beti hor dago plaza. Plaza ez da aktore politiko bat, osatu behar da antolakuntza eta gauzatu behar da. Bestela, plazan jarraitu gaitezke, baina realitatea, oaintxe bertan da, instituzioetara ailegatu gaitezke, ailegatu garela. Eta ailegatu gara gauzak aldatzeko, ez begiratzeko aulki batetik, zer egiten duten besteek, baizik eta parte hartzeko eta realitatea transformatzeko. Baina barne gatazka horiek gainditu egin dira. Gainditu dira. Partioen barruan nik beti esan dut ez dagoela gatazkarik zera. Azkenean jendeak argi eta garbi hartu egin du bide hori, ez? Eta, modu natural batez antolatzen dian gauzak, eta izan dugu problema bat parlamentoan ditugun lau transfugaekin. Zer azkenean zen idazkari nagusi hoiak ulertu ez duena, ez? Beste modu batez, hauteskundeak galdu egin dituela, beste modu batez egin behar zirela gauzak, eta berak beste modu batez edo bestez jarraitu nahi zuela bere tokian, baina hauteskunde bat irabazi gabe. Eta hori zinezkoa da, ez? Eta horrek sortu egin du kriston tentsioa, zeren lubaki bat egin du parlamentuan, instituzioan, eta esan du, hemen nago eta nik eginen dut nahi duan. Hori da, gertatu egin den. Baina lanean jarraitu egin duzue, eta adibidez, aste honetan bi lege sartu dituzue parlamentuan. Bai, oso harro gaude, zeren lan kolektibo bat izan da, eta bi lege importanteak dira. Gehiago etorriko dira, segurazki, baina alde batetikan, familia bakarrek aldeko lege bat sortu egin dugu, zeren uste dugu instituzioak realitatea begiratu behar dute. Eta realitatean zer gertatzen da, familia mota asko direla, ez familia bakar bat edo adibide bat, eta hori argi eta garbi dago, ez? Eta horiei laguntza eman behar diogu, alde batetikan behar dutelako eta beste aldetikan justizia bat delako. Guraso bakar bat dagoenean. Bai, guraso bakar bat dagoenean, eta gurasoa izaten da normalean emakumea, gainera. Justizia soziala hor aplikatu behar da, zer emakumei dagokien gauza bat da, gehienetan. Ez bakarrik, baina gehienetan hori da realitate soziala. Orduan, familia zenbakitxoei laguntzak ematen dizkiegu, baina behar duten familiei, guraso bakar baten familiei, ez diogu laguntzaik ematen. Eta pobreago dira batzuetan, eta askotan. Orduan, realitate hori ikusi behar da, eta saiatu nola lagundu. Eta oso pozik gaude, zeren hartu egin da ideia eta aurrera doa parlamentuan. Ikusiko dugu, prozesua amaitu eta gero nola geratuko den lege hori, baina bai, pozik gaude. Orduan, errekonozitzea zenbat dauden Nafarroan eta hortik abiatuta hori laguntza bat eskintzea, edo laguntzak pluralean. Bai, familia zenbatakidunei ematen genion laguntzak pixka bat zabaldu, ez? Asunto honetan, zeren behar dute. Txartel moduko batekin, berdin. Identifikatu behar dira, baina identifikatzeko lehenago ezagutu behar da nortzu diren eta legeak ezagutu behar du, realitate hori. Baina datuak badaudela hainbat familia horrelako egoeran Nafarroan. Bai, badira, eta ikusten dugun errealitatea da, baina ez dugu zenbatu. Zen azkenean, errealitateak agertzen ez baldin badira ez dira errekonozitzen, ez? Eta hori da saiatzen ari garena lege horrekin. Errekonozitzea, eztabaida sozialean jartzen dugun gai bat da, ez? Azken finean, denok ezagutzen dugu, ez? Jende dibortziatua edo alargunak edo olako realitateak denen artean daude eta hola, baina inork ez die galdetzen nola gauzatzen ari
bere bizitza, ez? Nola bizi diren, zer rekurtsoekin, eta guztiok jakiten dugu oso zaila dela. Bai. Eta, bueno, horrek errekonozimendu sozial bat merezi egiten du, eta ez bakarrik errekonozimendua, baizik eta laguntza. Zeren, omenaldi bat egitea oso erresa da, ez? Eta denok jakiten dugu, emakume indartsu den hori bakarrik eraman egin du etxia, seme arabak ez dakiz zer, bai, baina ez dira zergatikan heroinak izan behar, ez? Gizarteak ezagutu behar du zer den hori eta rekonozitu eta lagundu. Bai. Eta horretaz gain ere ingurumena zaintzeko beste lege bat. Hori da lege konplexuago bat eta bere alde teknikoa du, baina jakin behar dugu Nafarroan 2005an argitaratu genuen azken legea, ez? Nolabait ingurumena babesteko. Lege horretan agertzen dena da zen motako baimenak behar du enpresa batek edo partikular batek nolabait jarduera ekonomiko bat gauzatzeko. Jarduera ekonomiko guztiek inpakto bat daukate ingurumenean. Hori argi eta garbi dago, orduan jakin behar dugu zer irabazten dugun eta zer galtzen dugun. Horrekin zeren guztiok onartzen dugu importantea dela enplegua sortzea, berrikuntzak sortzea, onura sozialak, ez? Baina, bestalde batetikan, zenbait jarduerak inpakto handia daukate ingurumenean, ez? Arrogi bat, esate baterako. Eta orekatu behar ditugu, gauza biek. Horretarako dago legea. Legea da tresna bat dena hori orekatzeko. Eta nola gauzatu behar da dena hori? Parte hartzea bultzatu behar da, zeren orain arte parte hartzea oso txikia da asunto honetan. Gero sortzen da eztabaida soziala, baina hiritarrek ez dute tresnarik nolabait bere iritzia emateko, bere ekarpenak gauzatzeko hor prozedimentu batean eta esateko zer den ongi eta zer den gaizki, ez? Eta zergatikan nahi duten gauza bat edo bestea. Eta zaharkitua geratu egin da lege hori, zergatik gero Europan zehar egon dira lege berriak eta egon dira prozedimentu berriak dena hori kontutan hartzeko eta eguneratzeko. Eguneratu behar dugu lege hori eta sortu behar dugu nolabait Nafarroako ingurumenaren kontseilu bat benetan podertsua dena dena hori miatzeko eta behatoki bezala, ez? Eta guzti hori finantziatzeko ere fondo konkretu bat sortzearen alde egiten du lege honek? Ingurumena zaintzeko, zenbait tokiak zaintzeko badira ja fondoak, ez? Guk nahi duguna da dena hori ordenatzea. Legeak ez du ekartzen beraz aurrekontu bat, zeren ez da beharrezkoa. Guk egiten duguna da administratiboki dena ordenatzea eta esan nola ematen diren baimena batzuk, ze kasuetan, nola gauzatu behar da, ze parte hartze izan behar da, ze prozesua eraman behar den, eta gardentasunarekin gainera. Eta hori da oso importantia da. Informazioa ere hiritarrendako hor eskura. Zabaltzea, zeren bestela betikoa gertatzen da, enpresa batek dirua eta botera izaten baldin badu, saltzen du komunikabideetan bere proiektuaren onurak eta dena hori, baina izkutatzen du zer ematen diogun horren truke. Eta ematen duguna da guztiena, zer ingurumena, eta basoak, eta errekak, eta mendiak, guztianak dira. Eta guztiok sufritzen dugu horren aldaketa, ez? Jakin behar dugu eta parte hartu behar dugu eta erabaki behar dugu guztien artean baita ere. Eta era berean, praktika txarrak edo okerrak zigortu... Zigortzeko, zigorrak ere eguneratu behar dira. Bestela, gertaitekena da enpresa batek jakitea urratzen ari dela legea, baina bostatxola. Azken fenean, proiektu hortekan ekarriko dituen onurak, isuna, baina askoz handiagoa izanen delako, eta hori gertatzen da askotan ere. Orduan eguneratu behar da, eta isun berria jarri. Eta hori sartu diren bi lege dira, eta aste honetan beste bi daude bozkatzeko.
Beste bi daude bozkatzeko, zera, ostegun honetan, bat da poliziaren legea. Bueno, ibilbide luzea izan duen lege bat izaten da, zeren gu lehenik eta behin gure oposaketa azaldu genuen, zeren uste genuen legea ez zegoen ongi negoziatua edo egina. Eta foruzainen gehiengo batek azaldu zuen bere kontrako jarrera, ez? Eta guk esan genuen, bueno, eske ezin da kolektibo baten kontra lege bat gauzatu, ez? Orduan, itzuli genuen nolabait pelota zelai jokura eta esan genuen, bueno, az gaitezen berriro ere, aber posiblea den nolabait den hori gauzatzea. Denok jakiten dugu polizia edo foruzainen edo tokiko polizien lege berria genuela. Azkenean, gure apostua da foruzainen aldeko apostu bat. Guk uste dugu gure polizia dela eta hartu behar dituela konpetentzia guztiak. Baina horretarako etxea ordenatuta izan behar da. Bestela ezinezkoa da zerbitzu hori gauzatzea guztien onurako. Bueno, prozesu luzea izan da, non haiek ere onartu egin dituzte gauza batzuk, egin dute referendum bat, azkenean plantillaren zera gehiengo batek baietz esan du, eta hori kontutan hartuta, legera eraman izan da, nolabait haiek esandakoa, osatu da, eta guk aldatu egin dugu jarrera, zen azken finean haiek nahi baldin badute eta laguntza ematen baldin badiote lege horri, guk uste dugu orokorrean lege ona dela eta konponbide bat eman behar diogula foruzainei. Orduan, argi berdea eta joan gaitezen. Pendiente dagoen gaia eta ez bakarra ere taxistak hor daudelako. Bai. Bueno, kontrakoa da, zeren azken finean, guk ez dugu ulertzen lege hori, zeren azken finean ukitzen duena gauza pare bat, baina ez dugu ikusten zergatikan egiten den presaka, dena hori. Guk uste dugu elkarrizketan falta bat dela, taxistekin, zen gertatzen dena da, azken finean aldatzen dena da distritua. Horrek esan nahi du, igual herri batean edo bestean hartutako lizentzia batek ez du bakarrik balioko toki horretarako, baizik eta igual posiblea izanen da Iruñan edo Tuteran lan egitea eta gure pentsamendua da, eta nola uzten du zerbitzua horrek herrietan. Zer, azkenean demagun, Etxauriko kasua ezaguna da, baina beste bat etortzen baldin bada horko taxista bat Iruña lan egitea eta esate baterako erroko pertsona batek behar du taxi bat edo beste herri batera joateko. Horrek esan nahiko luke, Iruñatik mugitu behar dugula taxi bat, erroa joatea, errotik pertsona hori beste herri batera eraman eta gero itzuli Iruñara. Zen tokiko taxia ez dago ja hor. Orduan, posiblea da hori egitea, igual zerbitzua honena izanen da, ez dut uste. Kudeatzeko zailagoa izaten da. Eta gero tarifak eta nolabait ikusi beharko dugu nola geratzen diren eta hor dago negoziaketa pendiente bat. Orduan, sektoreak errandiguna da ez dagoela ados, horrekin. Guk hartu egin dugu haien aldarrikapena eta aztertu egin dugu legea eta gure jarrera da, momentuz ez dago ongi. Eta gero beste problema bat dago VTC izeneko asunto hori, azken momentuan, pasaden ostiralean, Espainiako gobernuak adostu egin zuen kompetentziak elkar autonomora pasatu. Nola, ez dakigu, ez da zehaztu, baina hor dago gakoa, hor dago taxien kompetentzia azken finean, eta nola gauzatu egin diren. Usten baldin baditugu utxuneak, gero etorriko dira VTC horiek edo Uber edo Cabify, guri gustatzen ez zaigun model hori, ez? Orduan, kontutan hartu behar dugu, orduan, gure pentsamentua zergatikan ez txoin pixka bat, nola geratzen den orokorrean, garraioa baita ere Nafarroan eta dena kontutan hartuta bultzatu lege hori.
Eta hirugarren hanka faltatzen zaiguna da tokiko mapa nola geratuko den. Zer orain egiten ari gara mapa bat, bakarriktan zientzat, edo egin daiteke, ez dakigu nola geratuko zen, eta gero igual tokiko mapa aldatzen da, non elkarte ezberdinak egiten diren, eta dena hori, orduan egokitu behar da guzti hori. Zuhurra mantentzea erabaki egin dugu, eta horregatikan ezetz bozkatuko dugu. Eta urriaren lauan ere bere lekua izango duen beste gai bat da, superabitak utzi dituen 113 milioi horiek. Eztabaida handia sortu duenak. Bai, eztabaida handia sortu egin da, guk hasieratik eta jakina denez, gastuaren arau horren kontra jarri gara, zeren egonkortasunaren lege horren ondorioa da, eta bere momentuan hori izan zen 125. Artikuluaren aldaketa konstituzionalena, esan nahi dut. PPk eta PSOEk bultzatuta nolabait austeridadea sortzeko. Superabita da, hori da gure lehenengo galdera, zeren, hitzarmen ekonomikoa ez zen eguneratu Bartzinak ala zuelako bultzatu nahi izan, ez? 3 urte pasatu egin ditugu, gehiago ordaintzen. Heltzen gara, heldu gara, akordeo batera, non itzuli behar digute diru hori. Zen gehiago ordaindu egin dugu eta horrela onartzen du estatuko gobernuak. Itzultzen digute, eta orain esaten digute, baina ezin duzue gastatu. Hori ez da superabit bat. Hori da aurreztu egin dugun gauza bat. Gehiago ordaindu dugun gauza bat da. Orduan berezia da, oso berezia. Zen azkenean finantziaketa autonomikoaren ondorio bat ez da. Nafarroak badauka bere tokia eta badauka bere hitzarmen ekonomikoa eta bere harremana estatuarekin zuzenean. Hori onartu beharko lukete. Orain, bizutzen baldin badigute, norabait diru hori, ezin digute esan begira, emanen dizuegu, baina ezin duzue gastatu. Ezin duzue inbertsiorik egin. Eta gu esaten ari gara, inbertsio horiek ez direla zakarrontzira botatzea dirua, baizik eta hiritarrek behar ditugun inbertsioak lehenago ez egindakoak, zeren dirurik ez genuena. Orain, negoziatzen ari gara nolabait estatuarekin eta esaten diogu estatuari, kontu zibili gastu arau horrekin negoziatu beharko dugu, gu beti elkarrizketaren alde gaude, baina kontutan hartu dena hau, eta ikusiko dugu PSOEren gobernuak zer egiten duen, baina gu kontra saldu gara horretaz eta ikusiko dugu. Gero badago besten jarrera, UPN jarrera da, gaizki egiten ari zarete, oso ongi, baina inbertsioak nahi dituzue, ala ez. Nahi baldin baduzue, bultzatu, edo bestela joaten zarete kongresura, pasaren asteartean bezala, esateko, gu nahi duguna da porlana, abiadura handiko trena eta ez dakit zer eta hori da zuen inbertsioak, zuen lehentasunak, gureak dira horiek, baina zuek negoziatutakoak gobernuaren bizkarrean egin zenuten, eta toki batzuen bizkarretan, tuteran bezala, orduan, hor dago desberdintasuna. Gardentasuna lehendabizikoa eta nora bideratu beharko lirateke? Den hau, nik uste logikoena da Nafarroko gobernua eta Espainiako gobernua jartzea eta adostea zerten bidea emanen diogun dena horri elkarrizketaren bidez, noski baietz, eta negoziaketa baten bidez. Nik uste dut Nafarroko gobernuaren eta laukoaren jarrera oso razonablea dela eta nik uste dut onartu beharko luketela. Baina, ikusiko dugu ze jarrera jartzen duten azken finean, Espainiako gobernutik, eta horren ondorioz, Nafarroko gobernuak eta laukoak eta Podemos alduguk hartuko du baita ere bere jarrera eta bere ondorioak aterako ditugu, noski. Momentu zea zenolako eguna suertatzen den ostegunekoa, ez? Urriak 4. Eta ze nolako hilabetea espero duzu?
Gogorra beti bezala, ez gauza asko dira, mozala legea negoziatu behar dugu, aurrekontuak negoziatu beharko ditugu, baita ere justizia arloan niri dagokizkina lege asko dira, nolabait bultzatzeko botere judizialaren legea oso importantea da, zen botere judiziala aldatu behar dugu, orain dagoen bezala jasan ezina delako, eta, bueno, gauza asko, gauza pilo bat, ez? Zenbakitzen baldin baditugu, badago zerrenda bat. Lan handia. Lan handia. Beroa izanen da, udazkena, baina beti bezala. Betiko martxan. Betiko martxan. Mil esker Eduardo gaur ere gurekin egoteagatik. Ez horregatik, plazer bat beti bezala. Eta jarraituko dugu beste batetan? Jarraituko dugu.